Lehenengo egunean, Etxarenein Wade izango dugula gurekin, abeslaria, musikagilea, moldatzailea, hezitzailea, diska bi atera ditu dagoeneko eta orain bere hirugarren ari da prestatzen beren jatorrizko abestiak osatuta. Bigarren egunean Kenny Garrett izango dugu saxojoilea bere boskotearekin, 30 baino gehiago dara maila bidean kontzertuak eta diskoak grabatzen. Hasi zenean bera Art Black ikasi egon zen, Miles Davisekin bai kontzertuak egiten eta euren diskoak grabatzen, eta hemen Getxon beste gauza batzuen artean berazken diskako Do Your Dance abestiak entzungo ditugu. Hirugarren egunean izango dugu eskarmentu handiko gizon bat, Billy Hart bateria jolea, eta gainera bere oso talde garrantzitsuarekin. Hor egongo da Joshua Redman, saxo jolea, eta hor egongo dira bebai, Anthony Iverson piano jolea, eta basuan Ben Street. Larun batean, Chano Domingoz izango dugu gurekin, bere taldearekin. Talde hau izan zen, orain dela urte batzuk, Calle 54 pelikulan agertu ziren musikariak, eta horien artean egongo dira Javier Colina naparre basu jolea, eta Guillermo McGill. Eta jasaldiari amaiera emoteko oso kontzertu ona. Horrek zongo dira Michel Camilo eta Tomatito. Bi hauek hainbat 3 disko atara dituzte 15 urtean, eta azkenekoa, iazkoan, Grammy bat jaso zuen.